Aurtengo gabonetan, Donostia Genovarekin batera Europako argiria izendatu dute. Izendapen hau, argindarraren prezioa inoiz baino altuagoa den garaian, eta horrenbestez, langile klase inflazio modu gordinan ordaintzen ari den garaian gertatuko da. Produktuen prezioak igo besterik egiten ez diren bitartean, langileon soldata errealaren berakadak aurrera darrai. Izan ere, soldaten igoerak inflazioarenaren atzetik geratu ziren aspaldi, langileon erosalmena murriztea eraginez. Gauzak horrela, Donostiako langileok biziraun ahal izateko ez dugu inflazioaren zama gure gain hartuko bakarrik. Langileok ordaintzen ditugun zergen dirua da, burgesiaren beste proiektu xautzaile bat gehiago sustengatu behar duena. Bizitzen ari garen krisi garai honetan, Donostiako udaletxeak gizartearen ustezko zoriontasunaren edo talaitasunaren eldarnioa irudikatzeko baliatu nahi ditu argi hauek. Baina langileon esplotazioak dirauen bitartean, ez da honetatik eratorritako miseria eta pobretzea estaltzeko gai izango den argirik. Izan ere, miseria eta pobretzea realitate bat dira Donostiako langile askoren egunerokotasunean. Horrela, burgesiak denon dirua beste alde batera begiratuta itxurakerietan eta iruzurretan xautu arren, ezingo dute ekidin, honen guztiaren aurren Euskal Herri langileak bere gaitasun iraultzailearen gaineko kontzientzia hartzea eta antolatzen jarraitzea.